Etortzeko lasai. Galdetu beharko dozu, igual ez da benai. Lasai etortzen gera eta aldegin blai. Autopista alderantz badanaiko paisai. Andonik ez du hemen lurperatzerik nahi. Andonik ez du hemen lurperatzerik nahi. Beraz, urteak daukaz, bai dagoeneko. Urteak pasatzea ez baita kalteko. Baina gazteagotan baino asko hobeto. Sasoiko ikusten dut dabil peto. Parrokian leku bat hau lurperatzeko. Parrokian leku bat hau lurperatzeko. Olakorik oiana ezazula konta. Ta pentsatzen baduzu ezazula bota. Han ibiliko zaigu beleekin joka. Hiletan zure alde ingo dugu topa. Enaiz hilko Don Angel nere alde dagota. Enaiz hilko Don Angel nere alde dagota. Gero honek babesteko sobran dugu lana. Eta kontatu ditut danak banan. Baina zu ez zaitezil Andoni Lastana. Ni naiz Elgoi Barrene kantuan izana. Oraindik ez dut ulertu zein den Santa Ana. Oraindik ez dut ulertu zein den Santa Ana. Hortarako aldatu behar dezu munduz. Esplikazio batzuk gu jaso nahi doguz. Aginek erantzun du kopeta ilunduz. Hori gitarrista bat da nire aburuz. Egainak Biblia bat du mendarori buruz. Egainak Biblia bat du mendarori buruz. Mendaroz asko daki, egia. Denok izaten dugu zientzien premia. Berak erosi zuen Mendaro erdia. Diru asko duela berak alegia. Egingo dau hemengo entziklopedia. Esan dut heldu nintzen orain hainbat urte. Zehazki zenbat diren jakineiko nuke. Txakolin patxarana puru mustatute. Jada pasauko ziren 200 elurte. Nere lehen aldian Moises zen alkate. Matusalen hau azil, zen beraz akaso. Jakin nahi nuke zeintzan egainan guraso. Prehistoria horretaz, nik orain paso. Nik aguantatu izanaz posin nago oso. Duda bakarra daukat non dago Lizaso. Duda bakarra daukat non dago Lizaso. Duda hoi askoz jende gehiagok dakarte. Lo dauela esatera, ausartu nintzake. Herri txiki programan baituta daukate.
txikik beakin haundiko lirake. Herri txikik beakin haundiko lirake. Enmarkatu beharko bere esaldia, bere esaldia. Olakoak askotan etortzen aldia. Galdu egin behar du gaurko menaldia. Sekuestratuz pasadu azken gizaldia. Zeuena ere alda infernu handia. Zeuena ere alda infernu handia. Usatorre aipatu nun, elgoi barraldian, elgoi barraldian. Itxi behar dutela zioten kalian. Nik imaginatzen dut antxua balian. Denporazko pasauta taberna atarian. Itxi ez saldu dute prezio handia. Itxi ez saldu dute prezio handian. Herriko aldizkari bat sortu zenezake, sortu zenezake. Eta hori saltzia txarra elitzake. Ni neu zure botante izango nintzake. Eta ni redaktore egainaz aparte. Zergatik ez Antoni hemengo alkate. Zergatik ez Antoni hemengo alkate. Dokumentazioa izan da zabala, izan da zabala. Beraz entziklopedia benetan mundiala. Hemen aritu gera nola edo ala. Santana gitarrista kanpara gaitzala. Aiota Santanatan urrengo ata.